Heldu den larun batean EH Bilduk laugarren konferentzia municipalista burutuko du konfidantzarekin bat egin lelopean. Jardunaldi hauen berri izateko gurekin da. Onintze Oleaga EH Bilduko udalgintza arduraduna egunon. Egunon. Bueno, zer esan nahi du konfidantzarekin bat egin leloak? Nolatan hautatu duzu hau? Guretzako ezinbestean politikagintzaren erdigunean konfidantza dagoelako, ez ba? Bai konfidantza guk herriarengan daukagun konfidantza, baita ere herritarrek gugan eta instituzioengan izan beharreko konfidantza. Uste dugulako hori delako jokoan dagoen gaur egun, ez? Instituzioen sinesgarritasuna eta instituzioen erabilgarritasuna bera zalantzan dagoen momentu honetan indarra horretan egin behar dugulako konfidantza izatean, eta konfidantza hori oinarritzen da bai egiten dugun lanaren erdigunean herritarrak eta herritarren bizitzak, herritarren interesak jartzen ditugulako, horretarako egiten dugulako politikagintza EH Bildun herritarren bizitzak hobetzeko Euskal Errepublika batean, eta uste dugulako hori ezinbestean konfiantzan oinarrituta egon behar dela, ez? Eta hori da gure jardunak ematen diguna eta gure jardunak eskaintzen diena herritarrei. Konfiantza, beraien bizitzak hobetzeko lan egiten dugula. Konfidantza alde batera uzten ditugula, praktika txarrak horrek sortzen baitu deskonfiantza herritarrengan, eta konfidantza, hori, lana ondo egiten saiatzen garela, zorroztasunez saiatzen garela, guk daukagunaren onena ematen dugula, eta helburu bakar batekin dela, herriz herri, herritarren bizitzak hobetzea. Eta gainera uste dugu, eskaintzen dugun konfidantza, eskaintzen dugun gertutasun horretatik, hori lortzen ari garela, ez? Herri hobeak, herritarrak hobeto bizi diren herriak, eta hoize daukagu helburu gisa, larun batean ere. Kasu honetan beste batzutan ez bezala, gai bakarra landuko dugu, batez ere etxe bizitza larrialdia bizi dugun une honetan uste dugulako lehentasun absolutua badela etxe bizitza politikak eragitea, eta horiek udalen lehentasunetan jartzea, eta horretan zentratuko gara batez ere larun bat honetan. Baita ere konferentzian hauteskundetako marko programatikoa landuko da, ez dakit konfiantzarekin bat egin bera ere izan daiteke hauteskundetarako lelo bat, pixkat hildo horretatik joango zarete? Ikusiko dugu hauteskundeak heltzen direnean zein den leloa, ez? Baina bai badago hausnarketa bat, eta bada, hauteskundeak lantzeko lehen puntua edo abia puntua bai izan behar da, zer egin nahi dugun datorren ziklo elektoralean, edo ziklo municipalean, 2027-tik 31 doan epealdi horretan nun jarriko dugun gure lehentasuna, gure ikusmira nun jarriko dugun, eta uste dugu lehen lan hori hori badela, ez? Zerrendak eta hautagaiak eta dena delakoak lantzen hasi baino lehen, guztion artean ariketa kolektibo batekin landu behar dugula datorren ziklo elektoralean zer egingo dugu kasu honetan udaletan, eta larun batean lehenengo zatitxo bat eskainiko diogu ariketa kolektibo hori konpartitzera. Gatozen aia da, duela hilabete batzuetatik lantzen, eta kasu honetan larun batean ere arreta jarriko dioguna, eta denboratxo bat hori eskainiko dioguna. Eta zer ikusten da? Marko programatiko horretaz horre aurreikusia daude da, herri guztietarako izan daitezkeen elementuak, edo ideiak jasoko dira? Bai, hain zuzen ere hori da egingo duguna, ez? Aurreko ziklo elektoralean ere egiten genuen hausnarketa bat, eta badugula indar municipal oso boteretsu bat, oso indartsua garela arlo municipalean, eta bere mugekin ere baditugula aukerak garaiko erronka hauei politika eraldatzaileekin udaletatik ekarpena egiteko. Orduan ere lehentasun moduan jartzen genituen bai gobernantza demokratikoa, gobernantza komunitarioa, jartzen genuen baita ere trantsizio ekosoziala eta deskarbonizazioa, jartzen genuen baita ere euskararen bizi berritzea, etxe bizitza politikak ere, zaintza politikak ere, bat eta bestea. Eta, uste dugu, orduan,
balorazio positiboa egiten dugu, orduan jarri genuen marko programatikotik, eta orain badagokigula hori nolabait egokitzea eta ikustea zein izan daitekeen elementu gehigarria edo eta mantentzen dugun orain artean lan egin ditugun lan ildo horiek. Eta esan daiteke lanketa horren ostean helduko litzateke EH Bilduko tokiko taldeentzako aurre kanpaina? Lanketa honen ostean helduko litzatekeena da EH Bilduko tokiko talde bakoitzak bere herriarentzako egingo duen datozen epe ertaineko eskaintza formulatzea eta hori garatzea, tokian toki eskaintza horrek forma bat edo beste hartu behar duelako, tokian toki ere lehentasun batzuk indar gehiago dutelako, beste batzuk baino, beti ere esan dudana ikusita, tokian toki herritarrek zein behar izan dituzten, zein interes dituzten eta zer den herritarrek ere eskintzen dutena. Horretarako ere, hauteskunde girorako ere beharrezkoak dira zerrendak, badago kronogramarik edo data mugarik zerrendak prestizateko, hautagaiak prestizateko? Data muga, suposatzen dut, legeak esartzen duena izango dela. Ez dugu abiatu oraindik zerrendak eta zerrendaburuak aukeratzeko prozesurik, eta beste ziklo batzuetan bezala etorriko da. Hor, bestalde, etxe bizitza aipatzen zenuen eta seguraski izan daiteke hau kanpainetako gako nagusietako bat, baina udalgintzak nolako gaitasunak dauzka etxe bizitzaren arazoari aurre egin ahal izateko? Gaitasunak badira mugatuak eta konpartituak ere. Egia da, udalek badituztela eskumenak eta badutela gaitasunik ere horri etxe bizitza politikak garatzeko, baina gaitasun horiek oso mugatuak dira, batez ere udalek badituztelako baliabide oso mugatuak, baliabide humano eta finantzero oso mugatuak, eta orduan, kasu honetan, behin eta berriz aldarrikatzen dugun moduan, ezinbestekoa da maila instituzional ezberdinen arteko elkarlana eta elkarlan aktiboa, batez ere. Horrezak eta kaso ondorioztatu daitekena da muga horien bueltan, horre kanpaina giroan, etxe bizitzak pixu handia izateak, gizartearen kezka nagusienetako bat ere badelako, eta kaso kontua da, nola eztabaidatu daiteke horri buruz udal mailan jakinikan muga horiek badaudela? Nik uste dut, badagoela eremu oso bat udal mailan etxe bizitza gaian lan egiteko eta eztabaidarako ere eredu desberdinak badaudelako hor, ez? Bai, ez delako soilik etxe bizitza politika bat oinarritu behar etxe bizitza berrien eraikuntzan, baliabide gehien behar dituenak, baizik eta ikusi dugu kostaldeko herrietan nola jardun duten etxe bizitza turistikoen gaiaren erregulazioarekin, ikusi dugu, bestelako etxe bizitza hutsak mobilizatzeko nolako gaitasuna badaukaten udalak, eta abar, orduan, hor ereduak kontrajarriak ditugu, hainbat alderdi politikoren artean, eta badago, disputa eremu handi bat, eta elkarlanerako ere eremu oso handi bat. Horre berriki Pello Otxandiano ere Hernanin izan zen etxe bizitzaren aferari irtenbideak bilatuz, ez dakit nolako proposamenak helduko dira etxe bilduren partetik aurrerantzean? Proposamenak mahai gainean ditugunak izango dira, batez ere, esan dudana, badago etxe bizitza hutsen mobilizazio handi bat, badago ere herrietan babes ofiziala edo babes maila publikoa duten etxe bizitzak eraiki eta birgaitzeko beste lan esparru oso handi bat, eta batez ere, erregularizazioaren inguruko bide oso bat ere badaukagu egiteko, ez? Azken aldian edo azken hamarkadetan regularizazio ezak eta merkatu librearen legeak ekarri gaitu larrialdi habitazional honetako egoera horretara, eta beraz, horri heldu beharko diogu guztion artean. Hor berriki ere Denis Itxaso etxe bizitza sailburuak Euskal Autonomia Erkidegoan proposatu du bikoiztu egin behar dela etxe bizitza publikoa, baliagarria izango dau? Hori agian egin eta gero baloratu beharko litzateke. Guk argi daukaguna da, guk bagabiltzala udal eremuan horretan lanean, baina, beste aldetik, badago, beste udal
guk udaletan ditugun lurzoru publiko guztiak Eusko Jaurlaritzarekin hitz egin ditugu, udalez udal ari dira dagokion sailarekin hitz egiten sustapen publikoak egin ahal izateko, udalek dituztelako lurzoru publikoak, Jaurlaritzak ez ditu, apenas ditu, eta gu horretan ari gara, bai aurkitzen ari gara, nolabaiteko oztopo batekin, eta bada, etxebizitza sailarentzako sustapen txikiak ez direla interesgarriak, eta guk kontrako iritzia ere badu herrien garapenaren eta batez ere despopulazioaren ikuspuntutik sustapen txiki horiek ere funtzio oso garrantzitsua betetzen dutelako. Eta zergatik, zer argudiatzen du etxebizitza sailak halako sustapenak txikiak izan daitezen? Gertatzen dena da, etxebizitza sailak baduela fokoa ikusita promozio handietan, eta promozio handi horiek bultzatzen dituela. Bestalde ere atzo, gurean erosalmenaren galera hitz egin genuen, eta iparregoak berriki argitaratu duen txostenaren ari ezakit, hipotesi bat izan daiteke, baina etorkizuneko arrisko izan daiteke akaso erosalmena galtzea eta erositako etxe bizitzari aurre egin ezal izatea? Horrelako beste momentu batzuetan eta egoeretan ere egon izan gara, boom immobiliarioaren eta krisiaren ondorioz, gertatu izan ziren horrelakoak, horren aurrean uste dut egin behar duguna eta guri dagokiguna badela erantzunkizunez jokatzea, eta batez ere herritarrak babestea, babesgabezi egoera batean gera ez daitezen, herritarren ardura nagusinetarikoa bizitzaren garestitzea bada momentu honetan, eta horregatik dagokigu, elkarlanean aritzea erakunde maila desberdinen artean eta indar politiko desberdinen artean, egoera hoiei aurre egiteko eta herritarrak babesgabezi egoera horretan ez usteko. Horre, konferentzian bertan etxe bizitzan aipatzeko zuekin izango dira herrialde katalanak ala Helsinkiko hautetsiak, bada ikasterik esperientzia hauetatik, lurralde hauetatik? Beti dago ikasterik, beti dago ikasterik, bai, beste leku batzuetan atzerrian ematen diren esperientzia hoietatik, kasu honetan, Helsinkiko kontuan gazte politika, zuzendutako etxe bizitza politiken inguruan, eta herri katalanen gandik etxe bizitza kooperatiben sustapenaren inguruan uste dugu asko daukagu lortik ikastetrik, eta baita ere gure udalen esperientziatik, baditugulako, Azpeitia kasu etxe hutseen inguruan egiten dabilen lanketarekin, edo Iruña, gure Irui buruzagia kasu, badaukalako etxe bizitza plan oso bat, eta esango genuke gainera, plan horren helburu bakarra, helburu soziala dela, bere funtzio soziala badela. Bestalde ere, tokikotik ere jarraituz, gaurkotasunaren parte izan da Santurtzi, dirudi, gutxiengoan jarraituko duela alkatetzan Eusko Alderdi Jeltzaleak, izan da elkarrizketarik PSrekin? Argi eta garbi dago EAJak PSrekin elkarrizketa bai izan duela, alde horretatik esan behar, nahiko penagarria iruditzen zaigula ematen ari den egoera. Bai ematen ari den egoera, EAJak udala nora eraman duen, eta nolako deskonfiantza sortzen duen herritarrengan, lehen gora jota uste dugulako alderdien zeregin nagusia konfiantza hori errotzea badela, eta ikusten dugu nolako praktikak eman diren, eta praktika horiek udala bera iparra galtzera eraman dutela. Eta PSren aldetik, uste dugu, ikamika badela udal hori eta praktika hori sustengatzen duen erabaki bat hartu duela, eta agerikoa da, ez dugula konpartitzen. Guk uste dugu udal horrek iparra berreskuratu behar duela,
Eta badela ordua herritarren zerbitzura jartzeko, herritarren onurarako politikak egiten jartzeko, eta ez alderdi baten eta besteen asegurantzarako politikak egiteko. Galdetzen dizuna Euskal Herriko herri askotan udal gobernuak lotuak daudelako Euskal Herri Jeltzaleak eta PSek duten akordioarekiko maila ezberdinetan, administrazioaren maila ezberdinetan, baina horri buruzko aipamenak heltzen dira udalerrietatikan, aipatzen dute akaso demagun alderdi honetako hautetxerekin egin dezakegu, baina bere alderdiaren akordioaren menpe dago, halako egoerarek suertatzen dira? Suertatzen dena da, nik uste dut argi eta garbi, herri honetan badagoela ezin egon bat, eta ezin egon hori sortzen duela inpas honek. Eta inpas hori da, bai batak eta besteak dituzten interesekiko jarduten dutela, eta interes horrek eramaten duela erakundeak politika eginez izatera eta herritarren onurarako politikarik eginez izatera. Eta adibide bat emango dut, esate baterako. Bihar badaukagu Eudeleko asanblea da orokorra. Eudel, egia da herritarren gandiko zurrun geratzen den erakunde badela, Eudel ulertzeko bada EAEko udalen elkarte bat. Ez da instituzio bat, baina EAEko udalek duten elkarte bada, ia udal guztiek osatzen dutena, eta badaukala gobernu bat. Gobernu horretan, uste dut badela gobernu bakarra, 4 indar politikok ordezkaritza dutena. EAJak, Euskal Herria Bilduk, PSek eta independienteek. Gauza bitxi bat bizitzen ari gara. Guretzako gobernantza ireki eta komunitario eta indar ezberdinen arteko adostasunerako gunea eta aukera ematen duen toki bat izan beharrean, bihurtzen ari da horrelako goitik bera etorritako PNV eta PSren arteko akordioen gune bat. Bihar aurrekontuak onartzera eramango dira edo aurrekontuak bozkatuko dira. Eta printzipioz gu, orain dela hilabeteak esan genuen bezala abstentzioan mantenduko gara. Iaz adostasun batera iritsi ginen lanketa bateratu bat egin zelako, baina ulertzen dugu alderdi interes hoien eta alderdien adosteko gaitasun ezagatik Eudel badagoela nora ez batean eta norabide okerrean ari dela. Eta esango dut zehazki zergaitik. Orain, datozen hilabeteetan, Eudelen emango da, edo erabakiko da, legegintzaldi honetarako, edo azkenengo urte luzeetako erabaki garrantzitsuena, eta bada, zuzendari nagusiaren hautaketa. Zuzendari nagusia da, Eudelen, bere gidaritza, berezku daukana, han badagoelako egunerokoan. Eta hautaketa hoietarako, EAJak uste du egin behar dela hautaketa hori enpresa jakin baten bitartez, asesoramendu aholkularitza enpresa jakin baten bitartez, eta inkluso erabakigunea hori izango dela aholkularitzarena. Argi dago guk hori ez dugula inondik inora konpartitzen esan dudanagatik. Uste dugu elkarte bat izan arren, erakunde publikoek finantzatzen dutela, diruz publikoz finantzatuta badagoela, eta beraz, gutxienez, gardentasun oso egin behar direla, bai kontratazioak, bai hautaketa prozesuak, bata eta bestea. Are gehiago, gure urtetako lanaren ondorioz, iritsi ginen kontratazioetarako arau batzu jarraitu behar zirela. Ez dugu ulertzen zergaitik zuzendari nagusiaren hautaketa prozesuan justo arau horiek ez diren jarraituko, eta ematzen diren aholkularitza enpresa jakin baten bitartez hori egitera. Hau da, hori dela eta uste dugu opasidade iluntasun guzti hori ezin dugula inundik inora konpartitu. Eta norabide berri bat eman behar diogula bai Eudeli eta bai
bueno, Euskal Herrian dauden erakunde guztiei, are gehiago, esango nuke, Nafarroa badago pareko erakunde bat, Nafarroako Udalen eta Mankomunitateen Federazioa, EH Bilduk duena lehendakaritza, Xabier Alkoaz, eta Faiako alkatea lehendakaria. Eta lortu dugu, urtez urte, aurrekontuak guztion artean onartzea UPNSik, baina horre beste estrategia politiko bati erantzuten dio, baina bai EH Bilduk, geroa baik, PSNek eta independienteek, Nafarroan independientek ere indar handia daukatelako, guztion artean heldu gara adostasunetara, bai aurrekontuetan, bai pertsonalgoaren hautaketan, orduan uste dugu, eudelek ere baduela nondik ikasi, eta ordua dela norabide hori aldatu, eta horrelako praktika, deskonfiantza sortzen duten praktika horiek alde batera usteko. Zentzu horretan, guk iragarria dugu, bihar abstenitu egingo garela, baina hala ere, gaur egun guztia badugu hitz egiteko, bihar goizaren zati aldi bat ere badago hitz egiteko, eta berriz ere eskua luzatzen diegu norabide hori aldatu, eta kasu honetan zuzendari nagusiaren hautaketa prozesua transparentzia osoz egin dadin. Eta zer dago aurreikusia zuzendari nagusia hautatzeko enpresa kontratatzea eta enpresa hori arduratuko litzateke zuzendari nagusi egokiena hautatzen edo? Bai, deno dakigu bezala administrazio publikoan enpresak kontratatzen dira zerbitzuak emateko, baina enpresa kontratatzeko orduan ere baldintza batzuk bete behar dira. Kasu honetan hori ez da betetzen. Badago aholkularitza enpresa bat zuzenean bai gainean badagoena, are gehiago aurretik egin zen prozesu saiakera bat bertan bera utzi zuela inungo arrazoi gabe, beraz horrek ere guri zalantzak sortzen dizkigu behin prozesu saiakera bat egin denean enpresa ez denean gai hori izan bukaeraraino eramateko zergaitik tematu behar den aholkularitza enpresa jakin hori. Ezaguna dena horrelako prozesuetan, EAJ-ko erakundeek asko erabiltzen dutelako, hori izan behar den bai edo bai, hau aurrera erama behar duguna. Guk uste dugu, lanpostu publikoen aukeraketaren antzeko prozesu bat egin behar dela, tribunal bat eratu behar dela, tribunal hori izango dela aginduak ematen duena, aginduak ematen dituena izateaz gain, aukeraketa bera egingo duena, eta ez, nolabait funtzio publiko bat izango litzatekeena enpresa pribatu baten gain ustea. Eta uste dugu momentu honetan ez dela hutsala erabaki hau, eta ez dela hutsala herritarrei eskaintzen diogun hori, jokoan dagoelako bidegurutze batean gauden, jokoan dagoen erakundeek daukaten sinesgarritasuna eta herritarrek erakunde horietan depositatu dezaketen konfidantza bera. Akaso ironikoa ere eman dezake, udaletako ohiko gauzetako bat da, kontrataziorako lehiaketak egitea bai kontratu, bai bere beharginak hautatzeko, funtzionarioak ezartzeko, baina gero udalen elkarteak ez du gaitasunik halako zerbait egiteko, zera arazo juridikoa dira edo? Egia da, juridikoki ezin daitekeela prozesu berdina egin, baina ezin daitekena da udalek bete behar dituzten printzipio horiek eta oinarri horiek, hau da berdintasuna, publikotasuna, gardentasuna, alde batera ustea erabat. Gu kontrakoa diogu, hau da, prozesu hori gardentasunean oinarritu behar da, bai edo bai. Eta bestelan, gu ezin gaitezke horren partaide izan. EH Bilduk bestelako politikagintza bat egiten duelako, eta EH Bilduk ez dituelako bere baloreak alde batera utziko inoiz. Xehetasun guzti hauekin galditzen gara, Onintzeleaga, EH Bilduko udalgintza arduraduna. Eskerrik asko gizonetan gurera gerturatzegatik. Mi esker bai.
Burdintegi honek aukera profesionalik handiena dauka, instalaziorik handienak eta erosoenak eta aholkularitzarik onena tresnei eta makinei dagokienez. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga